Grupal, porque los niños y las niñas realizan la mayor parte del aprendizaje en grupos con mezcla de edades, por tanto, con diferentes experiencias y niveles de conocimientos que benefician a todos, lo que les permite desarrollar el compañerismo y las relaciones sociales. Puesto que todos participan, adquieren un mayor interés por el resultado de sus esfuerzos. Nuestra práctica educativa implica a toda la comunidad escolar en un esfuerzo coordinado para mejorar la calidad de la enseñanza. Bueno, supongo que todo esto requiere una buena coordinación entre centros y para ello tenemos a Carmela Arraiza, que nos va a explicar un poquito cómo va esto de la coordinación. Txalo bero bat. Kaixo denoi. Orain Murumendik ikastetxeak Amara Berri sistemarekiko jarraitu duen ibilbidea laburtzen saiatuko naiz. Desde el inicio hasta de la implantación hasta el momento comentaré el proceso seguido. Murumendi, acogisteis este proyecto porque valorasteis positivamente que sea global, que abarque todas las edades del alumnado y así como todas las materias. Pretende ser una escuela que, además de enseñar, educa. Lolik bideoan zioenez, bizitzan oso garrantzitsua da sentitzea pertsonak etengabe formatzeko aukera degula eta hazkunde pertsonalerako prest egon beharko genukela. Hain zuzen, gure umeengan txikitatik suspertu nahi dugu hau. Dena den, sistema hau aspaldin hasi zan Donostiako Amara Berri ikastetxean, eta horregatik bere izena, lehen Jose Luisek aipatu duen bezala. Este proyecto se inicia hace más de 30 años. Son muchos años de investigación, estudiando la teoría y haciendo el esfuerzo de ponerla en práctica. A su vez, pretende que desde el análisis y la reflexión sobre la práctica, poder llegar a elaborar teorías de peso. Bideoan ere ikusi dugun bezala, umeak lana egiten dute modu atsegin batez, ikasten ikasiz. El alumnado, por lo tanto, se implica en el trabajo con ilusión, dan sentido a sus tareas, aprenden a conocerse, a respetarse mutuamente, a compartir, a trabajar en equipo. Esto es de verdad el día a día en las aulas. El profesorado de Murumendi os implicasteis desde el comienzo con gran ilusión y dedicación en el esfuerzo que requiere esta tarea. Toda la comunidad se entrega en lo que se le demanda y, de hecho, hoy nos encontramos aquí presentes todas las personas que estamos alrededor de esta escuela, porque habéis querido así celebrar esta ocasión tan especial todos juntos. Este proceso de implantación progresiva de ciclo a ciclo, materia a materia, al concluir, transcurridos unos años, es cuando comenzamos a hablar de red del sistema Amara Berri, red de centros del sistema Amara Berri. Gaur egun, lehen aipatutako Donostiako Amara Berri ikastetxeak guztion lana koordinatu eta bultzatu egiten du. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak babesten duela guzti hau. Somos 18 centros de la comunidad autónoma que tenemos esta metodología y queremos trabajar en este proyecto común. Euskal Herriko hiru probintzietan kokatuta gaude. Araban batzuk, beste batzuk Bizkaian eta beste batzuk Gipuzkoan. Gaur, hemen gurekin ikastetxe horietako irakasle batzuk badauzkagu. Gure artean. Oso gertukoak ere badaude, 18 ikastetxe hauetan. Hain zuzen, Ordiziako Urdanetako ikastetxekoak ere hemen daude gurekin, sare honetan. Lan sare honetan, 700 irakasle baino gehiago daude elkarrekin lanean, eta 8.000 ikasle baino gehiago inplikaturik daudela. Benetan ikusten dan bezala lan sakona eta ondo kontrastatzeko aukera zoragarria. Ikastetxe hauez gain, badaude beste zenbaitek ezagutu dutenak sistema eta ahal den neurrian ere, bere gelatan zerbait jarri dutela. Egia da sare honek egiten duen lan guztia eskaintzen da nahi duenarentzat. Euskal Herritik kanpo ere eskaera dezente jasotzen dugu nahi dutelako sistema ezagutu eta sare honetan parte hartu. Como ejemplo, tenemos la realidad de la comunidad canaria, Que tras años de acercamiento al sistema, en este momento está montando un centro piloto que pueda servir de referencia al resto de las islas y, en la medida de lo posible, añadirse al trabajo en esta red. Como podemos ver, es un sistema que tiene una gran repercusión en el mundo educativo. Hoy en día se estudia en las universidades como una metodología. Unibertsitateko irakasle batek urtero bere ikasleekin bisitan hurbiltzen dana sistema ezagutzera, dio aukera paregabea dela Euskal Herrian bertan izatea honelako metodologia bat ari dena oraindikan bizirik eta gainera bertan ezagutzeko aukera dugula. Sarean gauden ikastetxeetako partaideek gure bilerak ditugu sistema hau jorratzeko eta ahal den neurrian geroz eta geureago egiteko. Azken finean, hobetzeko eta gizarteak eskatzen dituen erronka berriei erantzuna emateko. Dado que estos centros están repartidos por toda la comunidad, en este momento tenemos un reto muy, muy importante, que es fortalecer la comunicación desde las posibilidades que nos ofrecen las tecnologías nuevas, páginas web, videoconferencias, demás. Para finalizar, quiero decir que tanto como beasaindarra y como madre de niñas de la escuela que soy, es un orgullo haber podido estar hoy aquí presentando esta labor tan interesante y de la que estoy tan satisfecha. Benetan, Murumendiko eskola komunitate osoa jarraitu beste 25 urte honelako lanerako gogoarekin taldean. Benetan, zorionak eta eskerrik asko. Baina Maria J, ikusi dezazun, hemen Murumendiren 25 urteurrena, baino garai batean ez zien Murumendi, zien Murumendi eta Loinazpe bi eskola. Bai. Eta urte batean zer egin zuten? Plaf! Fusionatu. Biek bat egin zuten. Tenemos con nosotros a Elena López y Inma Hernández, que eran directoras de los centros que hemos citado, y a José María Larrañaga, que fue el primer director del centro de secundaria Loinazpe. Har ditzagun txalo bero batez. Bueno, arratsalde on guztioi. Bueno, Elena, Inma, konturatzen zeate? Ja, 9 urte daramagu ja elkarrekin lanean. Bidea ez da oso erreza izan. Bide luze hontan oso opari gutxi, gutxi, gutxi jaso ditugu. Baina, hemen gaude. Bai, egia da, Jose Mari. Ez zen erreza izan. Gainera, hasierako urte hori nahiko berezia izan zen. Aldaketa ugarikoa. Bai, LOSek eraginda, Loinazpeko eta Murumendiko haur eta lehen hezkuntzako ikasleak Murumendin bildu ziren. Eta D B H-kok, ESOkok, Bailarako beste ikastetxetako ikasleekin batera berriz Loinazpen bildu ziren. Bai, eta banaketa hori egin ondoren, bi ikastetxe ildo beretik joatea izan zen helburua. Eta bueno, poliki-poliki lortzen ari da, ezta? Ene, makinatxo bilera egin ditugu eta oraindik jarraitzen dugu egiten gure ildo nagusiak arlo pedagogikoak eta elkartzeko. Bilerak esaten dituzuela. Noiz daukagu hurrengoa? Ba, egia esan agendan apuntatuta daukat, baina oraintxe bertan ahaztuta nago. <laughs> Normala da, ez? Ahaztuta edukitzea. Nik ere begiratu beharko dut nerea. <laughs> Baina, bueno. Gaur ez gea bildu hemen gure lanetaz hitz egiteko. Gainera, esaten baldin badugu lan egin behar dugula eta ez digute sinistuko gainera, hain guapok eta ikusita. Ez da pentsa hura. Orduan, ni gaur ausardia handiz hitz pare bat dedikatu nahi dizkizuet Murumentikoei. Loinazpe eta Goierriko herri eskolako guztien artean, izenean. Eta mesedez? Bai. Loinazpe eta Goierriko herri eskoletako guztion izenean, egun berezi honetan, Murumendi.